Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko herritarren bozek aginduko dute datorren igandetik aurrera Eusko Jaurlaritza berriaren osaketa zein izango den. Inkesta guztien arabera, EAJ eta EH Bilduren hautagaiak dira lehendakaritzara heltzeko aukera duten bakarrak. Kanpaina honetan, Laura Mintegi eta Inigo Urkulluren arteko aurrez aurrekorik ikusiko ez dugunez, bi lehendakari gaiei argiarako egin dizkiegun elkarrezketen zati nagusiak hautatu eta parez pare jarri ditugu. Esango nuke egiatan demokrazia bat eraikitzea, ez? Hau da sasi demokrazia bat, hau da simulakro bat. Eta orain ikusiko dugu gainera. Orain ikusiko dugu, ze demokrazia batean edozein ideia da defendagarri eta gauzagarri. Ibarretxe lehendakaria Madrilera joan zenean ideia batekin bertoko parlamentuak onartua gehiengo osoz, ezen izan ez da eztabaidagarri ere. Gauzagarri izateko moduan. Estado libre asociado deitzen dena eta hau leporatu egin zaio edo identifikatu egin da Ibarretxe planarekin eta Ibarretxe planaren planteamentua zen autonomia estatutuaren eraldaketa bat. Eta autonomia estatutuak berak aurreikusi egiten dituen edo aurreikusi egiten duen prozedura jarraituz. Mas Estado Basko nire baitan konbentzituta nagoelako orain arte autonomi estatutuaren eskutik estatu tresnak ere finkatu egiten etorri garelako. Bai Euskal Telebista, bai Ertzaintza, baita itun ekonomikoa bera. Objektiboa izan behar dela beti utopia, eta ez dela inoiz izan behar dagoenaren barruan aurreratu kota gehiagotan. Hau da, ez dagoena bilatu behar dugu. Eta ez dagoenaren barruan hobekuntza. Horretarako ez nator ni. Planteatu egiten dugu, erabakitzeko eskubidea ordenamendu juridikoan ezarri egin alizatea, eta aurreikusi eta ezarri egin alizatea, eta gauzatu egin alizateko. Beraz, gure abiapuntua da, momentu honetan autonomia erkidegoa, baina estatus politiko berri horren aritik jo nahi dugu Nafarroako erkidegoarekin izan beharko litzateken harreman instituzionala hori arautu egin izatea. Nafarroan momentu honetan dagoen egoera, indar soberanistak indarra hartzen ari dira. Eta indar konstituzionalistak gainbera daude. Eta gainera oso desprestigiatuta. Prozeso bada, abiadura diferenteak, baina helburu argi izan da. Nik ez dut inori utziko atzean bidetik. Gizartearen erabakia izan behar dela. Gizarteari informazio eman, eskaini moduak, eta gero baliabide politikoak eman, bere nahi hori, azkenean, egia bihurtzeko politikoki. Bai, azken independentzia hitz egiten dugunean. Ematen du, independentzia dela gaur ohetik altxatzerakoan, independentziak izan nahi dugula, esaten dugularik, eta erabaki egiten dugularik, independentzia garela. Eta hau da, 19. mendeko kontzeptu. Ez dezagun pentsatu orain aukera nabarmena dugulako agian gobernuan egoteko eta desde luego presentzia handia izateko hainbat erakundetan eta de facto bagaude diputazio batean hainbat udaletxetan. Ez dezagun pentsatu nahikoa dela hori orain arteko inertziei buelta emateko eta politika aldatzeko. Horrela ez da aldatzen politika. Eta nik horrezagatik esaten dut, independentzia lortuko dugula areta menpekotasun gutxiago daukagu heinean. Eta gure eskumenak areta gehiagokoak izatea eta Europara begiratzea. Beti gorako mugimendu bat behar da, presio bat. Deitu desobedientzia zibila edo deitu nahi duzu moduan, baina hori ere beharrezkoa da. Guk ez diogu aterik itxi inori eta ez diogu aterik itxiko ere inori. Eta ez beraz ezker abertzaleari edo EH Bilduri. Kalkulo guztiak iruditzen zaizkit oso etxetik ibiltzekoak. Oda, sartzea halako aritmetika parlamentaria txikian, iruditzen zait ez garela etorri gu joko horretara. Gu beste joko batera gatoz. Baina, aitortu beharra dago, momentu honetan oraindik ere EH Bilduk oso ibilbide luze bat duela egiteko, gauza batzuk oraindik ere zalantzatan
usten dizkigularik. Eta ezin da politika egin horrela, hemen politika handian egin behar dugu. Eta, ia muslari honak topatzen ditugu joko honetan, baina ni txikira ez du jokatuko. Planteatu egin dugute, abertzaletasunaren esparruan herri itun bat, eta nik baietz esaten diot, baina herri itun horrek izan beharko lituzke 3 hanka, gure ustez, bai ekonomiari dagokion herri itun bat, baita estatus edo autogobernu estatuaz eta naziotasunaz, ezker abertzalea planteatu egiten duen bezala, baina baita bakegintzaz eta bizikidetza normalizatuaz.